Duela 2 urte, Gareserako deitu ziguten, bertsoia izenarekin, proposatu zuten bertso bazkari bat, ez? Eta nik hor ezagutu nituen musikariak, Oskar Lendik noski, eta hor sortatu zen aukera. Saiatzen gara musikariak ere bertxotan edo improvisatzen egotea modu ezberdinetan, hau da melodiak argi eta garbi momentuan egokituak direla ikusiz, edo emozioi helduta ere hor improvisatuz, bai? Eta ere saiatzen gara bertsolariok kantari izaten. Gaurko hontan izan nahi dugu, kanpokoaren eredu. Gaurko hontan izan nahi dugu, kanpokoaren eredu. Iruñan ta Euskal Herrian aldaketan sinesten baitegu. Iruñan ta Euskal Herrian aldaketan sinesten baitegu. Ni ere bai jarria naiz, aldaketa hori betira. Ni ere bai jarria naiz, aldaketa hori begira. Guk ere bai salto egin dugu, upeletik jauregira. Guk ere bai salto egin dugu, upeltegitik jauregira. Lehenbiziko aldia da improvisatzen aritzen naizela musikarekin batera, eta hasieran bai kontutan hartu beharra izaten dituen tonua, erritmoa. Musikarien kalitatea, Satxa Aritz eta Albertorena ikaragarria da. Alaznerena ere kantari eta bertxotan ederra eta helburua hori da, ez? Oso proiektu musikala izatea, oso musikala eta oso bizia. Behar duzun denbora txiki hori, ez? Segundu hori edo hori musikan ez dago, ez? Orduan sartu behar zara ja musikan erritmora, baina bertzaldetik oso babestua sentitzen zara musikarien gandik momentu oro. Orduan bertsoa botat, bertsoa janzten du eta holtzare bai, eta nik uste dut atsegina dela jendeantzat eta entzuleantzat.